Zaldeon? Opa, zaldeon. Zeta gabiz jokin? Gozak ordenetan eta ondo jartzen. Azte barruen lan asko egitzen duzu edo? Bueno, segun asti, normalien partido osteko lehoko entrenamientu normalien bai. Baina gero, asti holando jala, ba ez. Urtarrilean 28, imaginatzen dut zuetako askok tarte baten ez bakarrik beinatek ahaztuko ez dozuen eguna zela bizi izen zabien momentu hori. Eiz ezen da, kriston sustua. Artua ben sustua danok. Eta bueno, ba, azkenien, rasetan duzu modu baten, urte duzu takarraran, ikusten duzu arnasia ez dauela hartzen. Martxoan, Deporren eta Atletico de Madrid taldeen arteko partiduan Fernando Torres konorte barik geratu zen, Alex Bergantinosen kontra kolpe gogor bat hartu eta gero. Askok gogoan izango dute baita ere 2014an Ukrainiako ligan Kieveko Oleg Gusev jokalariari gertatu zitzaiona. Kasu antzerakoa izan zen. Halakoak ez dira elite mailako futbolean soilik gertatzen. Fernando Torresen istripua baino hilabete eta erdi lehenago urtarrilaren 28an Elgoibarren mintxetako futbol zelaian batu ziren jokalari eta zaleek susto galanta hartu zuten. Orduan, ohorezko regional mailako partiduan Aretxabaletako atzelari bat izan zen protagonista, Beñat Etxabe. Bizitza bakarra milioika segundu. Elgoibarren eta Aretxabaletaren arteko partiduan erorketa txar bat izan zuen Etxabek, eta hilala bizikoa izan zen bi taldeetako fisioterapeutek izandako erreakzio gaitasuna. Armailetan zegoen erizain batek ere lagundu zien Beñat onera ekartzen. Egun hark hainbat protagonista izan zituen. Azten zara horra agua mogiketan, baina, karo, daue konbulsioak emuten, agua esengako zabaldu, ekipoko beste lagun bat lagunketako agua zabalketako hori, bisopez, eta azkenin beha, bueno, torri izan behe Elgoibarreko fisioterapeutia, eta bisopek batera, ni zabaldu nagoen azkenien, eta bera tubo de budel sartu zotzen, eta gero ja arnaz hartu zagoen. Hasi izan arnaz hartzen. Azkenin reakzionetia da, hauke teoria asko eta esbozu reakzionetan alperrik. Importantia bilakatu dana ezinbestekua eta horreko lehen aipatutako kasuan ikusitxakua gedel tubo hori, ezta? Erakutzea portxo bat, ze presioz ez da bape garestixa eta kasu hontan bestiak beste Beñaten bizitza sauletako balitxo izan zeuen. Gaina trabanda hoenien, sartu eta berutza, orduina honek. Eta gaur egun futbol zelai ero talde gehienek erabiltzen dauela, esango nuke, ero pentsetia gureko nuke baietz. Bai, eta gube hori pasagoenetik be gixo bekarri gau, así que... Bada espada, olakorik ez deixen falta, bez? Exactamente. Nire harrapo zuzten nahiko gertu jokaldixak, eta hasieran pentsa nagoen, gaizki jauzi zala eta apur bat bizkarreko minakin ere huela, ez? Baina, jentia zizanian, bai jokine gure fizioai eta beste taldeko fizioai deika eta, sustua harrapa gauen. Gero, erbitza esan da, nire kasuen be, igual tafiten ikasitza eukot, ez? Lehen sorospenak, eta, momentuen lagun batola ikusitza reakzionetia oso zaila da. Igual, ez ezagun bate izen eskero, igual burua hotz mantendu laike, baina ni behintzek kasu hortan ez nauen jakin izan zerrin. Eskerrak
pasazela profesionalak eta partida gedin jolasten eta hori, salto batian, erori izan Beñate lurrera eta eta pixkat impactauz danak gelditu ginen, zen hasieran, kolpe ondila, baina ikusten dezunean jende askatzen duela sartzea, bai fizioak bai, larritzen zea, eta azkenean ezer gertatu zen, baina Beñate bi egun edo egon zen egun bakarra eta sustuan gelditu zen. Ez oso, oroitzapena, bankilloen inguen, da gertu ikusi gauen muntzan golpia, eta hasieran nerviosismoa non artien. Eta hori preokupazioa. Olako sustu handiak ez, beti lesioak dauz, ni lehenengoa, apurtu gala askotan belauna, eta azkenean belauna horkatil bat, olako bat dia lesioak pasatzen dira eta listo, mina eta sakabo. Baina Beñatena, hori da palabras mayores, azkenean olakoak ez dut inoiz bizi, lehenengo aldiz Elgoibarren, eta espero dut ez bizitzea berriro. Responsabilidadia dagoela, fizioak eta giziela zelan erantzun olako gauzetan, eta horrek emuten dagoela zaitaz. Ikusi nahen baloia zela disputeta zauen Beñatek, eta jauzizea momentuen ikusi nahen lurrien zauela konbulsionetan, konbulsionetan, eta momentu gogorra benetan. Ikusi gauen zela inkonstiente zan, dano fangitena bera zela zauen ikustera, eta ikusi gauen situazioa larrixa zala. Eta ondion be, pentsetan be, ondion urduri jarten garen. Inoiz, hola entrada fuertiak eta igual horkatien bat apurtuta eta hola bai, imagina gogorra diela da, baina holako imagen fuerteri zelan lagun bat lurrien ikusten dozun inkonstiente eta sufrizuten, holakoik hilabete hortan arte ezbintzat. Okerrez banabil 8 minutu geldik eta jakula lehengo parte hori bukatzeko, eta ikusten gabeon gaina Beñate han zauela ambulantzian sartuta, eta kostau jakun egisa esan, nahiku balan euki gaben 0-0 deskansora fatiak. My heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. I got a lot of love and I got a lot of ways to show it. Well, you should know by now that I'm broken and I need your help. Oroitzapen gutxi dauket pasau zanan inguruen. Agortanaz disputa horretan berutzan noiela, lurrerutzan noienan imagen daukot, baina gero ez daukete oroitzapenik ambulantzian esnatu arte. Baina horren akorretan zara, jokaldi zazalakoa izen zen, eta justo golpiaren momentua. Akortanaz disputa fanitzela buruz emuten, eta daukot imagena lurrerutzan noiena, gero lurreko impactu eta eserrez. Ondorengo orduak imagineta utetzile izango bat errezak, ez da? Ez, batez be apur bat galduta nagoelako ambulantzian esnatu nintzen nien, nakixen nunauen bez, da gero ospitzalien be apur bat ez dakit, arrazoia bilatzen apur bat ze pasau zan, da zelan pasau zan, da baina zorionez hemen gaz. Hori da, eskerrak, olakotan, balora bitzen da, ondoko lagunek, aretxabaletakuek, Elgoibarkuek, banaka batzuk bintzat, reakzionetako zelako kapazitatea daukizabien, ez? Bai, eta eskerrak horrei. Bestela, igustot ez gaela konstiente pasau arte edozein momentutan pasau lehikila olako gauzak, baina zorionez hori, ondoko jentia jakin zaben reakzionetan eta eskerrak eurei. Jokinekin hartu emana, isa egunero dauketzu, Aretxabaletako futbol taldeko ordezkarizetako bat dalako, baina ez dakit mantentzen duzun harremanik Elgoibarkuekin, pixkate esku bat botatzera, berdegune da salto inoibien lagunekin. Bai, gitza harremanik ez, baina
agortan ospitali nahuela eskatu notzien udako direktibakuei eta gentiei bai Elgoibarreko fisikoan zenbak isagei neska bat bai jeitxizan medikua sana, bai jeitxizan deuren bixen telefonua eurakin berbaitxeko eta eskerrak emuteko. Zeren teorixia eta horreza gala, baina nik uste ino ez dagoela preparatuta egoera horreitan behintzete ondo aktuetako. Zorionez, nirekin ondo aktu zaudien eta eskerrak emutia, ez teik ez. Ezinbesteko ez, futbol zelaixetan jentia konsientziuta egotia, klubetako ordezkarixek, olako odixak eukien berdituztela, eskura da zen tresna gailu guztiak ezinbesteko ediela. Hori eta aurreko begogitzen komentetan taldekoekin bebai eta urtzi Tolosako jokalaixa hil zanien bebai eta orduen txejarri zaubien desfibrilladoriak eta hemen be muten da ontxe taldeanak daukiela gede odixa, baina erabiltzen behakin inbia eta nik uste lehen sorospen hori klase batzuk nik uste beharrezkoa diela edo zein kategorixetan. Poliki hoi Etzibarra futbolzelaira gerturatzen, ondione ordu terdi gehitxu hau falta da partidua hasteko, kafe hartzeko ordua, pixkat partidua hortxe hasten da, oitxura hori, pixkat lehen hau geratu, lagunekin, taldekidiekin eta kafe hori hartu. Bai, eta ni beti izan du berdin eta ni uste futbola dukon gauzaik onenetariko gala, taldekidiekin kafetxo bat hartu, berbain apur bat eta dauko unerako prestatu apur bat. Adrian, ze importantia, lako partidu edara begira, edo zer gertatzen dela be klubetik jentia preparatuta aukitzia? Bai, oso importantia da eta horretan saiatzen gare, baina Gumoruko klub txikinek baliabideak urria die eta askotan jendian ezagutzai o borondatia esker konpontzen dugu olako erlazioak, olako egoerak, baina zaila izaten da. Dena dela Aletxabaleta preparatuta dau, bai gedel tubuak, bai desfibrilladoriak. Bai, bixak futbol zela izan, bixak dauko, urte hasieran botikin danetan jartzen dira honek, tubo honek, edele kanulak horreik, baina urtia aurrera doinen egin botikinak eta pixka eta apur bat umiak eta inbeste gazte ibiltzen dira hor tartien, erabaki gauela ipintxia desfibrilladore onduen kaja baten gedel tubuak bai. Eta suerte apur batekin ez da izela egon erabiltzeko biherrik? Ez, hemen oinarte Ibarran ez duki olako egoera, bai egon da baten bat implikauta, dakitzuen moruen, baina bai gare nahiko klubak nahiko reaktibuak. Askotan prebeniru baino, burua zehose pasetan danien olako egoera larriren bat egoten danien hostien, ez dugu bela desfibrilladoria, kurso bat inbiuela, bintzet entrenatzaile jakitzeko gedel tubo hori erabiltzen, baina, gu nahiko ondo gauz, azkenien entrenadore tekniko danak, IBEFak eta olakua di, eta primeros auxilios eta olakuak badakixe, baina, beti da komenigarrixa alik eta jende gehixen hemen ibiltzen den jendeak jakitxia olako gauzak erabiltzen, eta eskure eukitxia, erabiltzen badakitu, baina espauketzu. Julen, gaur partidua futbol jokalaritxeik guztetan erjatzuen lekutik jarraitzu biher, armaietatik. Bai, batzetan olan toketan da, eta lan egin lagundu ekipuai eta urten bagare, tope urten, ez da besterik. Lezinuen gainien gabitz gaur berbetan, pixkat, berdegunien egoten diezen sustuen gainien bebai, eta zuk hortaz be badakitzu zeo zer. Zoritxarrez bai, zoritxarrez. Belaunakin arazoa eukidot, bi aldiz operautan hau, eta gisa esan gorra izaten da, ez? Olako gauza bebai badakigu pasabilik direla, baina pasaten denen arte, eza konturatzen gero datorrenakin, ez? Dana dela diferentia, olako azur bat apurtziera dana lakua, ero bainatek emun zaben moduko susto bat. Hombre, bai, gisa esan,
antxe gazenak, bi izuzien 3 minutu, de un apuro, oso handixa, ez? Ikusten gauen geldi zauela, konbultsionetan hasi izan, jentia apur bat urduri ipini izan, eta kanpoen gazena oso gaizka pasau gauen. Gero ja aurreratxua hori ikusi gauen nien, esaten zuzku nien jau beto zauela eta holan, lasaixo geratu ginen, baina esaten dut 3 minutu izen ziren, oso txarra. Andoni, momentu importantia hoin, berotzarik eta kitxera? Bai, momentu importantiena, partidoko importantiena momentu, bai. 25 minutu, ero, bai. Lehenengo eurek etxenda bile bakarrik artikularra, eta gero jazten gareia apur baia berotzen baloiekin, eta gero bukaeran tiruak eta intensidadiekin, eta preparote partida azteko. Yo sé que avance a base de contradiccions, a mi em mouen les passions, el bombo i la caixa de seves funcions. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Bai, partidua. Urra, bai. Berdegunean itxi ditugu, Aretxa Oletako eta Mutrikuko futbol jokalariak, gaur gutxienekoa, kirol emaitza dalako. Atzean utzi dugu Ibarrako berdegunea eta Goienako egoitzara etorri gara, zaindugu eta Gurutze Gorriko ordezkari Xabier Aranburu. Konpainia honean dago gainera. Arratzaldeon, Xabi. Zaldeon, zemouz? Ondo, zertan gabitz? Ba, hementxe, ikastaroa prestatzen. Badauka izenik, hemen daukagun lagunak. Bueno, normalean lite lan. Ditze omen zaio, baina bueno, ez dakit. Hori bakoitzak norbera jartzen dio nahi duen izena. Bueno, gaur pixkat lehen sorospenen gainean bagabitz berbetan, ikusi dugu Beñaten kasua zorionez ondo bukatu zala, eta bere inguruan zeuzienek jakin zebiela zer egin. Konplexuak diren egoerak dira, ezta? Eta batez ere estres momentu horietan, azken finean, norberak bere buruarekin egin behar duen kontrola eta hori, baina lan asko izaten da. Horri gehituta, hori Beñaten kasuan bezala, ez? Espasmoak eta konbulsio fase horiek eman zirela ikusirik, egoera are eta gehiago konplexu handiagoa izaten da. Zer egin kasu horietan, lehenik eta behin egoera kontrolpean eduki behar duzu eta egoera segurua izan behar du. Konbulsioak ematen direnean, buruan kolpe bat hartzeagatik izan daiteke, gaixotasun desberdinien gatik, lehenik eta behin burua babestu behar dugu. Hori da garrantzitsuena, egoera asko zer larriagoa izan ez dadin. Behin burua babestuta, jertxei batekin, niki batekin, dena delakoarekin, ondo babestuta dagoela, inguruan dauden gauza guztiak aldendu, arropa lausotu. Arazoak izango ditu arnas hartzeko, baina ez dugu ezer fortzatu behar, arnasketa hori nolabait bermatzeko. Pasatzen utzi, ez mugimenduak eta ez eragotzi, kontrolpean eduki baina ez eragotzi, eta pasatzen utzi. Ondoren izango dula askoz ere lan gehiago. Arnasbideak, esan bezala, behin konbulsioak pasatzen direnean konorte gabezi etorriko da. Eta hori ikusi genune Fernando Torresen egoera horretan. Konorte gabezian zegoen egoera hori, jakin bar dugu benetan konorte gabe dagoela,
estimulatuko genuke, erantzunik jasotzen ez baldin badugu, eta behintzat kolperik ez baldin badago, jakinda kolperik ez dagoela, arnasbideak irekiko genitu. Burua pixka bat atzeraka botata. Errepikatzen du, kolperik ez dagoela ziur gaudela. Kolpea eman da horrela baldin badago, ahoa ireki, bai, eta konprobatuko genuke, aztertuko genuke, arnas hartzen duen edo ez. Hortxe, dudak baldin bazkagu, gauza arraroak ikusten baitugu, orduan bai, arnasbidea ireki barko genukela. Baina argi geratu dadila, kaleko jendearentzat arnasbideak irekitzeko maniobrariko berena, hauxe duzue. Ez da hauan ez der sartu behar. Honekin ja lortzen dugu arnasbideak irekita mantentzea. Burua apur bat atzera botatzea. Hoxe, bi eskuekin, honela. Eta gero haua pixkat ireki. Ahoan zerbait duen edo ez ikusi, ez duzu eskurik eta ez der sartu behar. Erreparatu arnas hartzen duen edo ez, eta arnasa hartuko balu, alboz jarriko genuke. Eta erreportajean ibili gara begira, Beñaten kasuan ze garrantzitsua izan zen Gedel tutu hori eukitzia, ze momentutan sartu iberko euke hori, baldin eta eskuetara baldin badauko, eskuan baldin badauko. Gedelara erabiltzen da beti konorte gabe dagoen pertsona batekin. Beraz, behin konorte gabezian dagoela ikusi ondoren, Gedela neurtu eta dagokion pertsona horri dagokion Gedela sartuko genioke. Bakoitzak bere neurria dauka, orduan neurtuko genuke, kanula badoka posizio bat, hori neurtuko genuke, bai, eta entrenamendu txiki bat egin da, hori sartzen erakutsi daitekeen gauza erreza da. Eta bat bira deitzu. Beti duda dagoenean, bakarrik baldin badaude, egoera segurua denean, deitzu esazue bat bira. Jende gehiago baldin badago, hasieratik bat bira deitzu. Beraiek lagunduko gaituzte. Dudak baldin bazkagu ere, beraiek solventatuko dizkigute duda horiek dena. Mila esker, Xabi. Ez horregatik, beste bat arte. Gero arte. Aio. Ikusi nahen baloia zela disputeta zagoen Beñatek, eta ja momentuen, jauzizea momentuen ja ikusi nagoen lurrien zagoela ja... Ikusten gauen geldi zagoela, konbultsionetan hasi izan, jentia bat urduri pin izan. Jode, momentuen lagun batola ikusitza reakzionetia... Klasetan duzu modu baten, urte duzu takarraran, ikusten duzu arnasia ez dauela hartzen. Ez dut inoiz bizi, lehenengo aldiz Elgoibarren, eta espero dut ez bizitzea berri. Responsabilidadia dagoela, fiziuek eta giziela zilan erantzun olako gauzetan, eta bai horrekin muten daula zaitaz. Bintzet entrenatzaile jakitzeko Gedel tubo hori erabiltzen, Zorionez, niekin ondo aktu zaubien, eta eskerrak emutia. Come now, follow my lead, come now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. I'm in love with the shape of you.